Behin batez, gaztelu eder batean, errege bat eta erregina bizi ziren. Eta haur bat jaio zitzaien. Oso polita eta txuria zen, elurra bezalakoa. Horregatik, Edurne zuri jarri zioten izena. Zulotxo, zizazizaretxo, zulotxo, zizazizaretxo, sagarra janez gero zer jango amonatxo, sagarra janez gero zer jango. Baina egun batez, erregina ona hil zen. Erregeak negarrasko egin zuen. Ai, erregina hilda! Ai, erregina hilda! Horrela, Edurne zuri amarik gabe gelditu zen. Edurne zuri amarik gabe zegoen, eta orduan erregea beste emakume batekin ezkondu zen. Ni erregina berria naiz. Erregearekin ezkondu naiz. Erregina berria oso gaiztoa zen. Bai polita naizela. Ispilutxo, ez aidak, nor da politena? Zuzara politena. Urte asko pasa ziren. Edurne zuri naiz. Eta Edurne zuri neska handi eta polita egin zen. Erreginak Edurne zuriren inbiria zuen. Horregatik galdetzen zion ispiluari. Ispilutxo, ez aidak, nor da emakumerik politena? Orain Edurne zuri da politena. Edurne zuri hilko dut. Eta ni izango naiz politena. Benantzio! Bai? Benantzio, Edurne zuri hartu eta basora eraman. Eta han hil ezazu. Morroia, penaz, neskatxaren bila joan zen, eta basora eraman zuen marrubiak biltzeko aitzakiaz. Edurne zuri, hil egin behar zaitut. Hil! Bai, erreginaren aginduz hil behar zaitut. Mesedez! Mesedez! Pena ematen didazu. Zoaz! Baina ez gehiago sekulan gaztelure itzuli entzun! Edurne zuri bakarrik gelditu zen basoan. Nora joango ote zen? Beldurrez zegoen eta negar egin zuen. Baina gero, han urruti, etxe txiki bat ikusi zuen. Etxe bat!
Edurne zuri etxe hartara hurbildu zen korrika, eta atea jo zuen. Nor zara zu? Edurne zuri naiz, galdu egin naiz. Sartu, sartu. Etxearetan, ipotxak bizi ziren. Sartu. Zazpi ipotx! Gurekin bizi nahi alduzu? Oso pozik? Gu basora joaten gara lanera. Eta zer egingo dut nik? Zu hemen geldituko zara etxea apaintzen. Ederki? Goazen basora! Edurne zuri eta ipotxak oso pozik bizi ziren. Baina gazteluan erreginak... Benantziok Edurne zuri hildu. Orain bai ni naizela politena. Ispilutxo esaidak, nor da orain politena? Edurne zuri da politena. Edurne zuri? Baina hilda dago eta. Ez, Edurne zuri zazpi ipotxen etxean bizi da. Bera da politena. Edurne zuri hilko dut. Sagar honi pozoina sartuko diot. Edurne zuriri emango diot eta hil egingo da. Erregina gaiztoa, emakume xar bat... Egunon, politori. Nor zara zu? Amona xar bat naiz, ura nahi dut. Edan, amonatxo? Eskerrik asko. Tori, sagar hau zuretzat. Oh!